Egunon, adiskideok, hemen gaude, berriz ere kontu kantari. Euskaldun bazen itxu eta bertsolari, atez zebilen iloba gidari. Hau da diru pila bildu duguna, osaba. Gozoki mordoa eros dezakegu honekin. Ez. Gorde egingo ditugu beste baterako. Aurrezten ere ikasi beharra zegok, iloba. Hau heltzeka da. Filibusteroek ere ez dute izango horrelako altxorrik gordeta. Horrelaxe, honekin nahikoa dugu. Zulora bestea, behar dugunerako. Hau dukau pagotxa. Aberatsa bihurtu behar nauk bi inozoien kontura. Denbora zen herri honetara etortzen ez ginela, osaba? Dagoeneko udaskena. Laster alde egingo dute txoriek egan. Txoriek egan. Ez dira hemen txoriak alde egin duten bakarrak. Gure dirua. Norbaitek ostu egin digu heltzean genuen guztia. Ba orain, txoriei buruzari garela, ona etorri ginen aurrekoan, bele aurpegiko sastreren bat ere ikusioten nuen dut gogoan. Seguru, berak jarraitu zigula atzetik. Lapurzikin ustela, erakutsiko dion nik ordea, beste onsosak bakean uzten, bai ala jaina. Zein ondo eramaten nauan, iloba maitea. Hiri esker, diru asko biltzea lortu diat gaur ere. Orain bai lertu behar zaigula gordetako heltzea. Begira gainera, horren beste dugunez, eta ikorren ondo zaintzen nauanez, gaur goxokiak erosteko txanpon batzuk emango dizkiat pikondo azpiko heltzetik. Hauek dira, inozoak. Uste nuena baino tontolapiko handiagoak dira gero. Ez dira oraindik konturatu, beraien heltzea erabat hutsa dagoela. Bigarrenez sartu behar diet ziria. Heltzea diruz betea, atzera lurperatzen badut. Gaur bildutakoa ere niretzat izango da joaten direnean. Hemen dago diruz betetako heltzea, osaba! Zuk esan bezala? Dirua hemendik eramango dugu sastrea konturatu baino lehen. Iksartu itzakarriak bitartean. Ondo gizenduta itzuli behar diogu heltzea sastreari. Ze usteko eraman behar duen lapur zantar horrek. Merezia. Baina zer da hau ordea? Harriak baino ez dirata! Akabo nire aberatsametsak!
itxuak sastreari errakto egia, atzo bezala dukan arrai arpegia, ala tristerik dagon doluan jarria, dirua erain eta bildurik harria.